Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. 1988ko azaroaren 7 hau egun seinalatua da guretzat. Gaurko egunez, oraintxe, hasten baita Euskal Herria irratiaren lehenengo saioa. Euskal Herria irratia, izan zaitezen librea, bultzada bat da ere kantak, egin dezazun bidea. Euskal Herria irratia, izan zaitezen librea. Iruñako ikuste ederra daukagu gaurkoan Xaloa Telebistako hurbiletik saioan. Mikel Bujandarekin gaude, eskerrik asko. Euskal Herria irratiako zuzendari zara, baina zaiguzu orain, non gaude? Irrintzi dorre gainean gaude, hemen Iruñeko Donibane auzo honetan. Nortasun propioa berezia duen etxea da hau Irrintzi, sortu zenetik ala ikasi dugu. Hau Iruñeko jende, mendizale, euskaltzale, zenbaitzuko kooperatiban eraikitako etxea baita. Eta Euskal Herria irrati hau hasieratik, 1988an etorri ginen hona, eta geroztik hemen gaude. Baina orduan jakin genuen, aurrez, gauden terraza honetan berian, umeak jolasian eta ibiltzen zirela, hain zuzen hemen. Eta hemengo familia haietako umeak, esan diteke euren lehendabiziko ikastola hemen izan zutela, eta Iruñerriko ikastolen hasieraren muturretako bat hemen gauzatu zela. Ikus diteke, hemen badirela halako eraztun gisako batzuk, burdin esi bat ere bazen hemen, hau zelako ume kuadrilla baten jolaslekua. Patuak, zoriak, hala nahi izan zuen Euskal Herria irratia hau ona etorri zen da hemetxe gaude geroztik. Beraz, euskararekin beti izan du lotura dorre honek, ezta? Leku Bai, honek. alaxe izan du, eta Iruñerriko euskararen historia txipi handian ere alaxe, eta bestetik ikusmira ere zoragarria, buelta guzian Iruñerri inguruko mendien gerria, hemendik ikus liteke, Iruña ere bai, eta Iruñerria zer den, Pamplona Iruñeko kuenka zer den ere hementxetik berezi liteke, zenbaten den handi, zenbaten txiki. Politia beraz. Goazen zure lana pixkatxo bat ezagutzera, esaiguzu hasteko, zuk nola definituko zenuke zure burua? Bueno, euskararen komunikazio arloko langile. Entendituz euskarazko komunikazioa zerbitzu gisa, hemengo, behaz Iruñerriko euskal jendearen zerbitzuko tresna, euren arteko harremanak euskaraz egin ahal izateko bidea ematen duena. Irratia entendituz dela, ni beti ala egitu zait, komunikazio gailuenetan eraginkorrena, alde batetik egitura txipi xamar batekin zerbitzu egin ditekelako, merke delako, eta bestetik aho belarrirako komunikazioa gauzatzen duenez, hizkeraren erabilera naturalena egiten duelako, ez? Beno, Mikel, eta zu nongoa zara eta nongoa sentitzen zara? Bueno, Iruñan badara matzat, urte mordoska bat, behaz hemen baditut sustraiak eta erroak, baina ez naiz hemen jaioa, Donostian sortu ganez, eta hortaz zati batean ere Donostian sentitzen ez. Eta adina galdetu aldezaket? Bai, bueno, zu kalkuloa egintzazu, 5 dozena eta zertxo bai gehiago ere bai. Atzeko zaurrera hasita esan dizut, 26. Donostian, hondartza eder horietatik gertu, haurtzaroko oroitzapenak nolakoak dituzu? Euskeraz bazenekien orduan? Bai, etxean egin izan dugu eta txikitatik gainera. Geu gera ez lehendabizikoak, baina bai Donostian
ikastolan ibilitako aurrenetakoak, lehendabizikoetakoak. Mari Carmen Mitxelenaren ikasle izan du garela, ikastola orduan izkutukoa, eta hortaz Donostian euskeraz aritzen zen ume koskorren talde horretakoan ez ni. Beraz, frankismo garaian, euskara ez zen bakarrik etxean egiten zenuen zerbait, baizik eta ikastolara joteko zortea izan zenuen. Bai, oso ikastola behizia eta oraindikan ere ezautu beharrekoa nola zenura. Metodologia aldetik eta oso aurrerazailea, Elbira Zipitriak ezautzen zituen Piaget eta pedagogoen teknikak eta proposamenak eta hoietxe gauzatu lurrean xerita, txotxak eta lakoak baliatuz, batuketak eta ikasteko, blokak gero, eta hortxe ikasi genuen asko. Eta oso oroigarri zehatzak dauzkat, noizbait etorri izan zelako, jaunen bat guregana, inspektorea omen, umetako batzuk gelatik atera eta beste gela batean erdizkutatu egiten baitzen, legeak ez baitzuen onartzen, nahi besteko ume talderik izatea, akademi edo klase partikularretan eta behaz, une haiek zerbait beresi zela, etzela beste nolanahiko eskola. Agian horretaz denborarekin jabetu zara, ezta? Hor gertatzen zenaz edo? Nik uste dut txikitatik izan garela oso jabe, hor hartzen ari ginen hori etzela nolanahikoa. Egia da, orduan noski ingreso egin arteko ikasketak ziren, eta gero ja beste kolegio edo zentrotara pasa ginen. Baina 10 urte arterainoko ikasketa prozesu hori oso berezia eta ez dakit beste jendea, baina ni behintzat oso markatuta utzi nauena izan zen. Eta orduan, andereño horrek zer esango luke? Zer nolakoa zinen? Txintxoa, bihurria? Ez dut uste okerrenetakoa nintzenik, oberenetako ere ziurazki. Zan edut, oraindikan ere gure andereño izandako hori agurtzen dudala noiz edo noiz, Donostian antigo alde horretan, eta netzat pozgarria da, eta pensatzen dut berarentzat ere ikustea arekin ikasi genuenak eskertzen diogula, egindako lan hori, hortaz, uste dut gauza polita dela. Denbora aurrera eta zuk haunditzean zer izan nahi zenuen, zenukan gaztetan argi? Ez da, ziurazki, klaroagoa neukan zer ez nuen izan nahi, ez? Hori hola izan liteke. Zehazki zer izan, bizi eta zerbitzu egin, ez? Jendeari nolabeteko zerbitzu eskaintzia, ez? Nik hori esan dezaket. Eta txikitako garaietan badaukezu irratiaren inguruko oroitzapenik edo, etxean edo? Bai, oso zehatza gainera izan ere eta esan dut guraso eta gurasoen artean jende konprometitutakoa zela eta hor besteak beste martxan jarri zuten irrati bat. Nun eta euskaraz hor bai gero jakin nuen Loyola irratiaren atal edo adar gisako bat bazela, baina ja irrati saio batzuetan parte hartu genuen ume koskor ginela, 8-9 urtekin. Kitxo ala jarrai izeneko konkurso bat iten zuten, jakintza konkurso bat. Zekienak, erantzuna zekienak aurrera egiten zuen, da hor besoki batzuk edo goien ezakoratzen saria zertzen. Ez dut ere gogoan saria inoiz irabazioenik bazien, segurazki ni baino buru argikoagoak. Irratiarekin hortaz txikitatik bintzat kontaktu hori, gero Loyola grabatu egiten ziren eta gero emisio horiek herri irratiaren bitartez eta zabaltzen zituzten. Zure lehen urratsak beraz? Bai, horiek urratse solte batzuk eta haue gero beranduago gogoratu izan ditudanak
Baina, bueno, pues, horiek ere bintzat, esperientzi txiki bat mikrofonen aurrean umeko eskorru mukizu nintzela izan dagoa dira. Aurrerago, ikasketak burutzeko, Iruñera etorri zinen, aldaketa handia? Nik Donostian oso gustora egon nik ere, ez da, pixkat beharra edo somatzen nuen, ez, ateratzeko. Ez oso horretira, ateratzeko. Eta probatu nuen, Zaragozara, Iruñera, eta, bueno, berriz ere esan diteke zoriak ekarri nitula Iruñera. Irakasle batek konsejo emanik, probazazu hor Opusen unibertsitatean, da nik ordurako banuen Opus Deikoen berri, etzen berezikin ere gustoko eta nire gogoko. Baina, bueno, pues, hala suertatu zen, eta gerora, bueno, pues, lur honetara lotu nahuen beste zerbait ere aurkitu nuen. Lan ugari daukazu, ibilbide oparoa. Lana, familia, lagunak uztartzeko, zer moduz? Ez, bueno, pues, egia da, bueno, behin Iruñera etorri ezkero, pues, Donostikoekin harremana, igandez, mendirterak eta lakoak egiten genituen, baina gero eta klarago dago, pues, lotura berriak eta einkizun horiek lotzen zaituela eta behartuta zaude noski, pues, ordura arteko harreman horiek hautsi ez, baina, bueno, oztu edo urrundu edo egiten direla, ez. Seitun zure ibilbide profesionala ere ezagutuko dugu, baina jakin dezagun, ze pentsatzen duzu, bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Ekilibrio bat behar da, nik hori ere oso klaro izan dut. Lan egin beharra da eta hortan jarri behar da, noski, kemena, jarri behar da energia eta alegina, baina nork bere oreka galdu gabe. Utzi behar da tarte bat, behar den modukoa bizitza personalerako, familiarentzako eta afizio eta lakotarako. Uste dute oreka kontu bat dela, ez da? Itxutxuan ez diteke, ez da, nik uste dute ibili beharrez batean eta ez bestean, ez lanian esan edut, bizitza modu orokorrean ikusi eta lanari zenbat eskaini behar zaion eta mugak jartzen jakin behar da. Irratiak margotu nahi du Iruñerrian, euskararen kolorez ozeano berria, ez itotzeko behar ditugu euritantak, berea eskaintzera heldu da ene kantak. Guazen Mikel, orain zure ibilbide profesionala ezagutzera. Unibertsitatean filologia ikasi zenuen, eta gero lanean hasi, zertan? Ez, unibertsitate bitartean, hemen, Iruñean, ordurako lanean ari zen hemen jende kuadrilla bat, euskara ikasi nahi zuen jendeari ikasbidea ematen. Ni hemen Iruñean izan du nintzen lehenengo urtean, hor jesuiten kolegioan, eskolapioenetan hor baziren ikastalde batzuk, eta gero hortik ja sortu zen Arturo Kampion euskaltegia izan entzena. Eta hortaz nik suertea eta hori aukidot Arturo Kampionen sorrerako momentutan eta hor aritzeko. Beraz, hor eskolak ematen irakasle gaitu nintzen, eta gero ere hortxe ari nintzela, orduan etorri zen gonbidapena, orduko Radio Rekete zen hartatik, kadena zerrekoa, gero izena aldatu zion, eta ja Radio Pamplona, baina tempora batean Radio Reketerekin haitu zen. Egia da, Radio Navarra izenarekin sortu zela, gerra aurretik, gero arrazoiak zein diren entenditu liteke, irabaz lehen irrati esan zen ura ere Rekete izen hartu zuen da, horrekin seitu zuen urte askotan, ez? Javier Pagolak zen horko profesionala eta programa bat egiten zuen Batzarre izena zeukana.
Eta bere programa horretan beti nahi izaten zuen euskeraz zerbait sartu. Beraz, txikitako garaiak utzita, berriro irratira bueltatu zinen. Gogoratzen aldezu nola izan zen mikroen aurrean lehenengo aldi hori? Ez dut gogoan. Gauza txikiak egiten genituen, zer ziren, ez dakit, magazin bat zen egiten zuena, eta hasi ginen gero, informazioa, Paolak egiten zuen informazioaren laburpen moduko batzuk egiten sarreran. Umentzako saio bat ere bai. Gero hor sortu zena izan zen, plantilla hunditu, informatibotarako, eta orduan esan zuten komenigarri izan zitekela, euskaraz egiten zuen bat, euskarazko programa horiek ere egiteko. Orduan, aritu behar izan duen urtetan, gazteleraz ere lan egiten eta gero zati batzuk euskaraz. Geroago, 1984an, Iruñako komunikabideak enpresa sortu zen, ezta? Miguel Javier Urmenetak, indakoa. Ze helbururekin sortu zen hura? Bueno, 84an bai eratu zen Iruñeko komunikabideak soziedadea. Nik uste hor bultzatzaile nagusi Eugenio Arraiza izan zela. Eugenio Arraiza, Arturo Kampion euskaltegian, euskara ikasitakoa, eta euskaldun berri askori gertatu zaion bezala, euskaldun zar ginenok baino indartak hemen gehiagokoa, ezta. Eta ja, Arturo Kampionen bertan egonik izan ziren saialdi batzuk, irrati bat sortu beharko litzake, sortu beharko genuke, euskara hutsean, da hor bakit ibili zirela, informazio biltzen, zenbait gestio egiten, ze posibilidade ote zegoen. Baina ja, 84an bai, eratu zen soziedadea, zergatik fetxa horietan, orduan zabaldu zelako irratien espektroa. Esan nahi dute, lehenago hor zeuden Popular Kope, Radio Nazionalen Iruzpalau, izen diferenteekin eta kadena zer, eta Radio Rekete, gero Radio Pamplona, besterik etzegoen. Gero estatu hasi zen konzesio berriak egiten, lehendabizi Antena 3 eta besteren bat, eta ja, 84ako hemen amejoramendua aprobaturik, irrati arloko kompetentziak Nafarroak hartu zituen, orduan esaten zen, aurki etorriko zirela, irrati lizentzi banaketa berriak eta hori guzia eta hasieratik beretik batzuk behintzat oso argi zuten euskarazko irrati zerbitzu bat antolatzea komeniko zela hemen Iruñerrian. Baina oso gauza mugatuak ziren, gehienez erdal jendeari bideratua dagoen komunikazio zerbitzu batean, eta hemen bezala euskaldunena populazio minoritario bat izanik, euskerak toki marginal edo labur batzuk zeuzkan eta ez besterik. Gehiagoko desarrollo posiblerik ez zeukatenak, ez orduan. Bintzat batzuk oso klaro ikusi zuten, behartzuela euskarazko komunikazioak bere tokia, bere irratia. Bestaldetik, tabiratu beharko lirateke fetxak, baina ziurazki EITB ere orduan sortu eta Euskadi irratia ere orduan martxan jarriko zen. Eta Euskadi irratia martxan jartzian euskara hutsezko irratiaren bidea urratu zuen, zabaldu zuen. Euskadi irratiarekin gertatzen zena hasi bai, baina hemen Iruñan etzela entzuten. Eta esanen dizut, gauzak esan ditezkelako, Iruñeko komunikabideak eseak egin zuen lehendabiziko lana izan zela, antena bat jarri, eta Euskadi irratiaren seinalea Iruñerrian zabaldu. Tresneria erosi eta teilatu jakin batean jarri, eta hortik zabaldu zen. Suertea izan zelako, hemengo Iruñeko jende euskal zalen artean, izan du direla batzuk irrati kontuez, irrati libre eta piratetan eta ebilitakoak eta horiek bazekiten egin zitekela. Hemen Iruñerrira seinalea ahul etortzen zen, hartu Euskadi irratia, pasa beste frekuentzi batera eman amplifikazioa eta hori zabaldu. Hori izan zen Euskadi irratia hemen Iruñan aditzeko lehendabiziko pausua. 88an orduan hasi zineten emititzen, azaroaren 7an zu dagoeneko zuzendari. Ze lehenengo gune horietako eskaleta edo saioak nolakoak ziren?
Bai, bueno, saio bakarra zen. Saio bakarra arratsaldez egiten genuen magazin bat. 2 ordutakoa, uste dut, alaxe izan zela abiatzekoa, ez. Karo, erabakia izan zen, hor, zai geunden, prestaketak eginak eta esaten genuen, bueno, pues, baimena lortzeko bidea, eta hau atzeratzen ari da, eta zer egin behar dugu, eta batzuk esan zuten, bueno, pues, hasi gaitezen. Bai, baina ez ote da arriskutsu izan, eta gestioren bat egin zen, gobernukoengan, eta orduan Urralburu zen presidente, baina Asiain presidente ordearekin egon ginen, eta ia gestioren bat egitea nahi ote genuen, eta esan genuen, bai, gobernadoreri esan ez etortzeko ixtera, eta ez da egin zuen edo ez, baina sekulat ziren etorri ixtera. Esan duzu, azaroaren 7 batean, azaroaren 7 egun seinalatua da. Azaroaren 7 batean hiltzen Salvador, omenaldia intzieten egunean, beste urte batean, desentelenago, baina azaroaren 7ak beste marka hori ere badauka. Hori goratzen naiz aipatu genuela. Salvadorren heriotzaren urtemuga zen eta Euskal Herri Irratiaren tokiko emisioak hasi ziren. Ez da, oso gogoan daukat, lehenengo gune hartan, mai honen inguruan, zenbait jende, jaun andere, ilustre, elkartu zirela, eta hortaz bosola, galdera izen, ez, posible ote da hemen Iruñan euskara hutsean ari den irratia, zer eta nola egin behar luke, eta guztia ez. Orain 8.000 entzule inguru ditu Euskal Herria irratiak, za? Bai, bueno, hor bakizu zer gertatzen den audientzia estudio hauek, eta batez ere, txiki dingaren emisorentzako, base oinarri, muestraren oinarri oso txikia izaten dutela, ez? Eta orduan, karo, inkestak izaten dira, ez? Eta orduan, bai, entzunten dut, esaten duen bat, topatzen baduzu horrek, horren proiektzio egiten dut, horre balio du 1000, horre balio du 2000, orduan, 4-5 topatzean, edo 8 topatzeak, 1000ka haunditzen du kopurua, beraz, ez da, estimazio edo hori egiten da, ez? Gainera orain baita internet bidez entzuten dena gehitu beharko genioke, nola baita, ez da? Bai, hori arasago da, jakiteko, kontrolatzeko, zehazteko. Eta badira batzuk entzule interneten bitartez, mordoska bat, eta, gaina internetez aditu litekez bakarrik hemen, gure lurralde honetan, Iruñerrian, bezik munduko edozen parajetan, hori nola da. Eta, baina, uinen bitartez ez entzule gehien ara daukagu. Bai, 6.000, 8.000 oszilazioan, guk beti esaten duguna, jende kopuru ez dela handia. Oain, jende leiala, jende zintzoa, jende kriterio duna dela, hori bakio, hola dela. Eta hasi zinetenan maltzen ekiten nolako harrera izan zuen irratiak? Ez, karo, promozioa bai egin genuen, ez da, eta hori berriz itzuliko naiz, sorrera momentu horietan, Iruñerriko euskalgintzan, ari zen jendeekin eta elkartu ginen, bildu ginen, elkarte bat ere sortu genuen, eta behaz jende hori hurbilekoa, konplizia genuen eta jende horrek bazekien alaxeari ginera, ez da. Bakarra, orduan gure emisioak ez ziren legalak eta kontu pixkatekin ibili behar izaten genuen nun ari ginen, oso klaro adirazi gabe, baina, ez dakit, gero bestea da, badakigu, Iruñerriko euskaldun jendearen kopurua ez dela, majoritarioa, baina, horien gana iristeko alegin izan da, ez, egin duguna beti, hasieratik, hasieran oihartzun gutxi, gero gehiago oihartzuna daukagun heinean, bintzat. Garai horietan teletipoak, ez zegoen sakeleko telefonorik, internetik ez, ez zegoen ordenagailurik, asko aldatu da, ez da, daldaukezuelako nostalgiarik edo, garai horietatik? Nostalgiarik ez, tresna eta teknologia berriek ikaragarri arraztu dute hor egitekoa. Eta nola oraitzen dituzu garai horiek?
teknologiaren aldetik. Idaz makina bat, nik horretzen, etxetik ekarritako idaz makina batekin, ez da. Urtutan ehuntzen hemen, da gero batzuk irri egiten ziguten Euskal Irratien. Ordinadorerik ez duten irratia, holaxe zen, ez? Nasmaia, ikustekoa zen ura ere, ez? Izan dizut nola lortu genuen zen, hor, esan dizu lehen haitu nintzela beste irrati batean, eta hor tresna berriak erosi eta baztertu apartatu zuten maizar bat, harri begia bota eta ekarri nuen. Eta etxera. Bai, horrenduko dizu, lasai. Hemen urtetan, ez da ikusia duzun, bada filme bat, Woody Allenek egina Días de Radio. Mundu gerraren denboretan edo girotutako pelikula eta irratia agertzen da. Han agertzen diren tresnen modukoa zen hemen urtetan izan dugun nasmaia, ez da gure nasmaia. Faxa, ze invento handia garai hartan ere, eta faxa asko erabili genuen eta gero berriz gauzak ikaragarri erraztu dira, hor ez diteke sinistu ere egin, ez, garai hartako martxa nolakoa zen, artesanalagoa, noski. Baina, nostalgiarik gabe, bentsate tresnerien aldetik eta gero eta berrikuntza gehiago. Hori bai, irratia berez, hitza, hotsa, musika, isiltasuna hori izanik, oain gertatzen dena multimedia izan beharra eta hor irudiak sartu eta hortaz web horriak eta agerkari digitalak eta horiek ere atenditu beharra, horrek ere ekartzen du, baina irratiaren berezko funtzioa eta egiteko modua, hoxe da, ez? Baten mintza eta besteak entzun eta besteak hitz egiten duenean arena aditu beharra, ez da. Eta zure ibilbide luze honetan, baldago saiorik zure kutxuna dena edo? Hemen beti egin duguna izan da gauza bera, informazioa eta entretenimentua, ez da. Igual programa bat baino gehiago, atal batzuk, ne honek egindakoetatik, bintzate, ni gustora hitzen eiza, ez da egite, kulturgintzako, liburu, arte erakusketa edo halako kontuak bakit, asko etza da, aspergarriak, xarma askorik gabekoak direla, baina irutzetzet, hor dugula eginkizuna, ez, elementu horiek baloratzeko eta horien notizia emateko. Eta hemen egin ditugun beste lankidek egindako programetan eta Metropoli Forala, invento handia da, Metropoli Foralarena, ez hori baita, gure Iruña herria, ez da. Baina hau baino lehenago beste izenarekin eta beste kutsu batekin ere, Fago Urrina esate baterako. Nafarroko hirietatik kanpoko kontuak eta ibilbideak eta ekartzen zituena. Edo oraindikan ere nostalgia pixkatekin umeentzako saioa, hor Xingulu Mangulu izenarekin egindakoa. Umeak eta irratia hori galdua dagoen bataila bada, umeentzako irratia tresna prehistorikoa da. Euskal Herria irratian zorioneko gaude gaur, izan ere Burlatatik Ermitaberri ikastetxetik bigarren maila A. Gelako lagunak etorri zaizkigu bisitan, Josuneren gelakoak hain zuzen ere. Eta gurtu etxekoak esaiezuek, kaixo, hemen gaude Euskal Herria irratira etorri gara, eman buelta ez zaituzte ikusten eta, a ber. Lakastaren kasuan ere, ikastetxeetatik bisitan etortzen zaizkigunetan eta umeko adreiak atenditzeko pazientzia ere izaten du. Eta gero haiekin saio txiki batzuk eta egiten, ez? Baina Juan Cruz Lakasta Arraia Xilintxe izaten dira horre. Segurazki seme alabak eskola garaian dozkatelako eta hor hurbilen sentitzen dutelako. Euskal Herria irratian jorratzen diren gaiak, politika, kultura, gizarte gaiak orokorrean, ez da? Baina zuek garrantzi asko ematen diozue kalean esaten denari, ez da? Zergatik ikuspuntu hau? Funtsean hemen Iruña herriko jendearen zerbitzuan gaude eta guk esaten dugu, hitz egiten dugu, baina zeratzen gara ez, diozun bezala hemen beste jendek eta zer dioten eta entzuten.
Gure antolaketa moduagatik ere, halaxe da, nahia eta beharra ere bai, beharrak ekartzen duen egiteko modua. Hoi da, lan talde txikia, gure egitura ekonomikoa apala dela, eta funtzionatzeko modua horixe da, jendeari hitza eman. Jendea konprometitu baita ere, jendea gonbidatu, jendea batzuk erraix eta gogatsu esaten dute baietz, eta bada, mikrofonoan gustora hitzen dienak eta baina animatu eta bultzatu jendea. Gai ezaguna orain lizentziaren inguruan, esan dezu lehen, hasi baino lehen, legal egiten saiatu zinetela, pentsaltzen ezaketen orduan kostatuko zena? Ez, pentsadazu, abiatu ala itxoin lizentzia eduki arte. Hori izan zen, hasieran egin genuen galdera, pentsa lizentzia lortu arte zai egon izan bagina. Ez ginen apenas abiatuko, ez. Eta ez, lehiaketa publikoen bitartez, 1980an 2 lizentzia banatu zituzten. Eta horrengo banaketa etorri zenerako ja 98, ez, 8 urtetan ez zen besterik izan. 1980ko hartan gertatu zena izan zirela. Beste interes batzuk, konpromisoak, Madrilik etorritako agindu edo eskari eimen egin beharra, Urralbururen denbora zenura. Eta horri bere ginen, zalapartaka, Xorroxin irratiare orduan izan zen baimena eskatu eta ukatu ikusi zuena, orduan elkarrekin. Hemen plantamendua egin genuen, eta zen guk aritu eta jokatu behar dugu lizentzia bagenu bezala. Baina gero ere balio izan zigun gai horrek pixkat markatuta geundenez, estigmatizatuta lizentzirik gabeko irratikoak zaret eta ezaguna egin ginen horrengatik, guk esaten genuen. Ezaguna izan behar dugu guk ez egiten digutenagatik, bezik guk egiten dugunagatik, guk eskaintzen dugunagatik, hor enfoke okerra dago. Baina horrekin bizi izan behar izan dugu urte askotan, kalabaza asko hartuak ere. Etxitzeko horik? Etxitzeko ez. Egia dena da, bestalde batetik ere, legez kanpo edo baimenik gabe, baina sekula ez digutela irratia itxi. Sekula ez digutela itxi. Haundiena izan zen mendi gaineko antena isilarazi zigutenien. Hori izan zen momenturik delikatuena. Hori izan zen aeroportuak esan zuenean? Bai. Historia horrek badu bere buelta, ez da esan liteken noa indikan ere. Kontua izan zen, ez horren beste aireportutik baizik, hemen Iruña gainetik bada pasabide aireoa egazkinena, distantzia luzekoak. Eta hemen Erreneaga mendi gainean badago pilotoen apoiorako, hegaldi luzetarako sistema bat laguntzekoa. Kontaktua eta harremana egiteko piloto eta kontroladoren artean eta. Eta hor gertatzen zen, eta Erreniagako tresna horrek distorsionen bat sortzen zuela eta piloto batzuk haitzen zutela euren tresnetan euskara. Eta belatxe, guregan etorri ziren. Ez ginen gu. Ez dut esan behar nortzen interferentzia hori sortzen zuena, baina ez ginen gu, baina guk ordendu genuen. Eta guk laizterka eta korrika atera behar izan genuen handik, isun handi bat ere ordendu behar izan genuen, hori ere hola da. Baina, moldatu ginen, urte batzutan gure edadura mugatuago izan zen, horrek eman izan digu tripako gina. Irratia ez da hitzen, gaizke hitzen da, arrotxapean ez, lehenengo pisuan ez, hirugarrenean bai. Alegia, Iruña herrian ere, irratia ez behar bezala entzutea, ez da hori izan da gure gaitza. Zorionez, arazorien gainditu ziren, eta orain, atzera begira, nola ikusten duzu euskararen egoera hasi zinenetik ona? Oin egoera aldatu da alde administratibotik eta oin ja ez dugu aitzakirik. Hori da kontua, den aitzaki edo euki genezagin, ilegala gara eta ez oin ez da. Oin
asmatu behar dugu egiten, eta hortan saiatzen gara, komunikazio zerbitzu eraginkor, praktiko, atsegina eta jendearentzat balio duena. Euskararen bilakaeraz, zer nahi esatea? Igual itxaropen haundiko jendea eta iluso xamarrak ere izan garelako, baina igual gure garaietan, gure gazteago ginen denboretan eta ametsa bagenuen, ez, Iruñerria euskaldunduko dugu hemen urte gutxitan, ez da. Eta irratia antolatzerakoan ere, irratiak lortu behar duena, euskal jendeen arteko komunikazioa eta produktu egun bat egin, eta pausoak eman dira, ez da osabentzarik, eta puska handi batean, euskararen erabilera zabaldu da. Baina ez guk nahi eta amets egin genuen heinean. Pauso batzuk eman dira, baina gehiago nahi genuen eta gehiago nahi dugu. Rekete irrati horretan hasitako Mikel eta oraingo Mikelen artean desberdintasun askorik dago? Urtetsuagoa da, oraingoa, lehenagokoa baino, baina orduan bezain ameslari izaten jarraitzen du. Ameslari eszeptiko. Kontraesankorra da badakit, baina uste dute, balio duela sentimentui definitzeko. Eta labur bilduz, zure ibilbidearekin pozik zaude, harro zaude? Ez nago harro, kritikoa naiz, nire buruarekin, uste dut gehiago eta hobeki ere ez bakarrik egin ezakela, bezik egin beharra nuela. Irratiko loretu, egazkin eta zurrun, arrantzaleoko dun, izango dugu lagun. Eman bide Euskal Herria irratiari, oazen denok! Eman bide Euskal Herria irratiari! Euskal Herria irratia. Mikel, orain gertugotik ezagutzeko, hurbiletik, esan, zer duzu gustoko zure denbora liberean? Ez denetari zerbait. Bakizu nola esaten den, ez naiz ezertan espezialista, edo espezialista ezertan baldin naizna generalidadetan. Behobian korri gain dezula ikusi dugu. Ez dakit hori zein esan dizuen, baina bai hala da. Baina, ez dakit, pixkat irakurri, ibili, begiratu, entzun. Irakurzaletasuna, behar bada, ez oso sistematikoa, baina bai, gustora haitzen naiz, besteki idatzitako irakurtzen. Eta lagunekin edo familiarekin bueltatxo bat emateko, non? Hurbileneko tokitan, urrutira joan behar izan gabe Iruñan, hirian berean, ez. Baditu toki atseginak. Baina, ibili behira, esan behar dizut, eta nik toki maitatu badut, eta mendi bilaldi txikiak egiteko, eta Otsagabegitik Iratirako bidean, Abodirako bidean, hor, bada, Iratira doan bide zarra eta hor maiz zibiltzen ez gustora, askotan bakarrik. Bidaiatzea gustoko duzu? Gustoko bai, baina ez dute praktikatu, hori hola da. Ez dute, akaso hemendik aurrera hasi neitekela batetik eta bestera mundu ezagutzen, momentuz behintzat horre ez dute bidaia handirik egin. Ze herrialde ezagutu nahi zenuke? Herrialde? Ez da herrialde jakin bat, eta jende askorik ez daun tokia. Aukeratu, hiria edo herria? Bietako aukera bada. Herria, asteburutako, toporretako, hiria eguneroko bizimodurako. Eta hiria handia edo txikia? Iruñaren tamaina. Handiagokoa ez bada bizitan joan detorri egiteko. Bizitokiak bizipoza eman dezakela uste duzu?
Bai. Nik uste baietz, eta bizitokiak eta distantziak, esan dute bizitokitik lantokira, joan detorriak oinez egin litezken edo ez, eta nik uste baietz. Hor bizi kalitatea puska handi batean ere hor dagoela egunerokoan, ez? Ea bakarra aukeratzeko gaizaren, liburu bat? Liburu bat, bueno, ez da. Bira, aurten irakurri ditudanetan oso degarri eta interesa handikoa iruditu zait, liburu txiki bada, Kepa Altonagak egin duena, eta Euskal Herritik Patagoniara azparnen barrena ustotala duela izena, ezagutzen ez nuen historia bada. Euskal Herri berri bat, Argentinan, Patagonian egiteko proiektua diseinatu zuen, persona batena, eta gero horri lotuta emigrazioa, Euskaldunen emigrazioa Ameriketara, eta Kepa Altonagak egindako lan bada, aurten, udaberrian edo atera zena, Pamilak atera zuena, eta liburu txiki bat, baina oso interesgarria. Eta filme bat? Filme bat, hemen klasikoena esanen dut, To Be or Not To Be, oso klasikoa bada, baina nik ikusi izan dut zenbaitetan, hori da Polonian alemaniarrak naziak sartuta zirenak eta antzoki batean, opera batean, hor gertatzen dena antzesle, operan eta resistentziako mugimenduak eta nola diren eta oso humorez, baina sakonera handiko filme bat da iruditzen zaidana. To Be or Not To Be, hoxe da, To Be or Not To Be, errepresentatzen ari diren aktoreak dira, eta gero aktoren konpainia horrek daukan interbentzioa ihesaldi erresistentziako ekintza polit batean. Eta telesail edo serierik ikusten duzu? Ez, bat ere ez. Musika talde bat edo zein musika duzu gustoko? Bueno, ni hor aingura botatan nabil gure garaietako abeslari kantariekin eta ez da, beti interesatu izan zaizkit Let eta Laboa moduko abeslariak. Eta, hortxe nabilela esan diteke. Sukaldari bezala, zer moduz? Ez da, goseak ez hiltzeko moduan. Esan, gizarterekin konprometitu behar garela uste duzu? Bakoitzak indezala nahi duena. Nik uste dut hor norberak ikusi behar duela bere tokia, bere funtzioa zein den. Nik niretzat, nire aukera egin nuen, eta uste dut, bakoitzak hortxe ikusi behar duela zein den bere terrenoa, ez. Batzuk, ihes egiten diote konpromisoari, beste batzuk konprometitzen dira, nola esan liteke, tekla asko aldi berean joaz, ez. Nik uste dut hobeto dela aukeratzea terreno bat, egokiena, gustukoena edo premiazkoena iruditzen zezuna eta hortan aritu tekla asko aldi berean jotzen ibili gabe. Eta ze leku du euskarak zure bizitzan? Handia, niretzat garrantzi handikoa da. Eta uste dute merezi duela euskaraz aritzea, pozgarri dela euskaraz aritzea. Eta poz hori konpartitzeko gonbidapena egin nahi nioke jendeari. Euskara balio handiko komunikazio tresna da, tresna izateaz gainera eduki ontzi bat ere bada, eta nik uste interes eta gustoko izan ditekela gauza atsegina da, eta nik uste dut atsegin hori jendeari eskaini behar diogula eta horregatik lan egin behar dugula bat euskal jendeak eukidezan nun mintza nun aritu
esate baterako Iruñerrian bezala minorian dagoen kontestu batean, horretarako niretzat irratiak bete dezaken funtzioa, eta gero bestalde euskara ez dakitenei ere eskaini merezi duen zerbait delako. Esaigozu, ba aldago zoriontsu izateko errezetarik? Nik uste baietz, nik uste dut badagoela. Ta da jakitea gutxieneko batzuk eduki ezkero, esan dut etxea, janaria, jantzia, konplizeak, aiskideak, horiek eduki ezkero, hortik aurrera gizarteak eduki ditzaken problema eta injustizia eta egin behar guzti horien aurrean ere, ez dut esan behar, zoriontsu modu geldi, pasibo bate, baina zorionuneak bizi izan litezkela eta oro har zorionare sentimentu hori eduki ere bai. Eta bukatzeko, esaiguzu, Mikel Bujanda 3 hitzetan. Mikel Bujanda oinederra, lirateke 3. oinederra litzake, amaren aldeko deitura baitut. Ez dakit ez naiz nire burua definitzen hasteko, ez dakit. Hemen eta orain bizitzea egokitu zaion pertsona bat eta hori egiten saiatzen nahi dena. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.